Hasieran Gorka eta Pertur ezagutzen dira Donostiako Unibertsitatean. Pertur oso gitarrista ona zen, ezkerra zen eta oso gitarrista ona zen. Eta Gorka kantatzen hasten denean, gitarra jotzen gitxi dakienez, bere gitarrista izaten da lehenengo festivaletan Pertur. Gorka ikasi zuen gitarra, apretsatu zuen ikasteko gitarra Martuten egon zanean, eta gero Martutenetik urten da jarretu zuen eta ikasi arte, gutxi gora bere ikasi arte. Bitartean lehenengo jaialdetan, ja Gorka kantatzen, ofizialki kantatzen hasten denean, publikoan kantatzen hasten denean, bere gitarrista Pertur zen. Baina oso gitxi izan zen, ze Perturrek alde behar izan zuen betxetik segituan. Zaki hongo esan berarekin urte erdia, ez dut uste gehiago hongo zanik. Eta gero, nik Pertur, egia esan ikusi nuen nire etxian, ja alde eginda zegoenean gure etxien bizpahiru aldiz agertu zen Gasteizetik. Eta, gurtzen genuen etxien, bera ja ilegala zen. Gero, izan zen, Carrero Blancoren atentatua antolatzen zeudenian, ez? Eta nik ja gero Pertur elkartzen da berriro behia iparraldera noianean, bera itxaroten egoten da, niri itxaroten egoten da mugan, larrunen dian, eta berak bidaltzen nau bizitzen genen dainara, gero berarekin joaten az bizitzen Donibanera, eta hori etaren zatiketa izan zanien, bai Pertur eta bi nik, eta beste horren beste, eta politiko-militarrean zartu ginen, eta beste batzuk eta militarrean, ez? Eta, hori istiluak egon ziren erakunde barruen, Perturrekin, eta horregatik desagertzen danien, egoten dira hasieran egon ziren bi lerro, batek esaten zuena, ultraeskuindarrek bahituta eta akabatuta zala, eta beste batek komando eta politiko-militarreko komando berezikuek bahituta zela, ez? Egia, hori ez dakit egunen batean jakingo duen benetan zer gertatu izan, baina hor dago zalantza eta hor dago hori gauz asko idatzin dira eta epaiketak egon dira hori artxibatuta dago, baina sartuta dago. Bere familia saiatu da urtetan bere gorputza agertzen da, baina ez da agertu eta hor dago. Ez hori ez dago besterik izateko.